Egunon ba, beste egun batez nire kanaleko jarraitzaile zaten mendizale eta euskaltzale guztiri, bueno, ez dakit nola aurkeztu. Gaur kontan, besta mendi bilalditxo bat ekiko asmokin etorria, ezagutzen dezuen ungaren, gaur gare, sakanan berriz, Uarte Arakilgo plazan gare, Uarte Arakilgo eliza da, hemen plaza, hemen zerie, bueno, udan eiken dan ardin festa hundi hau, hemen ingurun eiken da, eta gaur ze eiteko asmoko, bueno, eguraldi honein barzola uste no, baina ez da ikusten, horko San Miguelko, alarko San Miguel eiote basmoa dauko, hortako, esan da bezala, kotxe hemen utzi deu, plazan bertan, bueno, aurrea gore utzi daiteke, eta, hoxe, hemen disa bituko da, ikustizatzen hau, udaletxea pentsetze dela, hemengoa izango da, ikusten ez da, leiza, eta, bueno, ba, hementxe, herrin bestalde gurutzauko ga, eta hortik gora bituko da, venga. Hor motxale eta garra zaune, Uarteko etxe zaharrentxonak, izango dio dugu. Hemen ja, ez da gara bateko dara, baina hau egintzat. Dotorek, etxe politik. Histori dugu da, hemen Uarte alderi galde gurutzatzen dugu. Anutzi dugu hemen gatoz, eta, hortxe ja, zubi igaroko dugu eta iatako geha, bueno, aralarko mendipea, hemen lehenauko ganaduntza baskea, itxurrio, eta randomena, bai, itxurria. Hemen ikateago da. Hau ganadu lehena behateko leku izango da. Hala, hoi etxarrekoa oan, eta da. Nera, eta mentxe, zubi egarriko dira, Hende aztorrak eta kenin egia da. Ego bizezik. Bueno, hoxe, zubi garoko dira. Hau izango dira Arakil ibaia. Kurioso ez, zati ibaia aukea etxarrin burunda ditzen dek. Baina hemen Arakil. Zekeat? Eta arabalden besta izan mazaukek. Kurioso dek. Baina tira. Bueno. Eta hemen honean no atatzen izteken? Bida. Netatzen izek, hor Uartea sartu baino lehen hau bidegurutze batziok, Zamartze aldea juteko, Zamartzeko monastegi, eliza, bonetik azardan, hor aurra etxea gozok, Eta San Miguela juteko bideare, hortizo aurra. Guk ingo diago, hemendik aurra etxea ingo diago, bideen zeituko diago tramoat, eta gero desbideatuko goiztek, oinezko bidea, Eta gero bultatuko goiztek hortik, Nire intentzioarek, bide klasikotik igotzea, espero diate goran garbi gotea, eta gero, GR-hogei izaten dek, aralarri bide ematen diona. GR-hogeiek bazauzkek desbiderak eta batzuk herri bakoitzea gesteko, Eta horitako batetik jetxiko gesteko, bi bideo ikasiko ituzu, Ok, vale. Eta hemen, ba, bueno, San Miguelgo bidea edo. Ze jartzen da.
Bale, hoxe, bale? Guk hemen utzi deuk, eta hemen txegatoz, bale? Hemen bidez egingo deu tramotxo bat, Zamartze hemen gatuko da, guk desbideratuko beha, bidea utzi eta oinez igoko da. Bale? Eta gero jetxiko beha hemendik, ez da bide bat egin zezela, jerre hogei edo. Bale? Pixkat hobeto mantenituta baleo, hobeto, desnibela zazpiren da 80 metro. Aldapatxoa, hor pixka zurritzatokako ez batipat gutxi bilitan haulago, gen aldin. Komentatu nizuen, erdi gaixo nintzen eguarritan, geroztik beguraldi txarra zala eta etzala, aukera gutxi ukide mendia juteko, eta oin hemen ikungo eskubitik, bale? Venga. Ez da egiten zuten dezuen, baina ointxe pasatu hemen kosetxadora bat edo aurreko beste horrazio, beste horre gabe. Ez zonka haitzen. Bide uzi hartzen dik. Hotxa haitzen dagoen dio. Motorrana. Joder. Aurretik kotxe batekin. Bideen datozena geratzen. Ez diek haitzen. Impresionante. Berri, New Holland. Bueno. Hemen txar desbide duko gagu, bale? Hemen dik iraineta juteko bidea eta monostegi daue zeakoa. Jesús, teago zaite. Bueno, txuleta de txuleta. Oida, Zamartze. Horra aurrexego dago Zamartzeko monostegi. Hortxe, 50 metrota baila bukatzen da nortan, hortxe da Zamartzeko monostegi, bale? Hemen da Uarte. Eta hemen da Usamide lehiotzeko pista, bale? Bale, hau bidea berez Uarteko herrin pista pribatua da, bale? Orduan, txerrinduntzako da berez itxita egoten da. Bale, zerbait gertatzen mazazu zuen kontu eta zuen arriskua izango da, bale? Baina, bueno, guk egin behar deuna da, orduan, bideontatik ezkerre hartu, bale? Ematen do, lainoa eta ja idala, lainoa ja kentzen idala, egualdi hone eukiko da, bale? Orduan, handik iraineta, eta hemendik Samiela joko, bale? Venga, ba. Hortxe dago, Zamartzeko monastegi. Bagu tramotxoa egingo dugu, bide honetan gora. Miguel de Aralar, San Miguel de Aralar, hortxe. Nola jartzen du hemen? Oste harakilgo udola. Baimendoak izan ez dik. Bai, ordenan zabat ozarre badauki. Eta horre, ikusten da, txerrindu, motok, ganade higo eta ezin da inemendik. Bai. Ez, ganadun arriskua zanen. Neguan mantentzen lanik gabe, bai. Hemen elurretan abitzen mazatea zeon kontua. Zer bat abarko zer kotxe. Bai, istripu pare bat egon ziren eta, bueno, Uarteko udalak esan zon, beak ezin zitulan mantendu hemengo gasto guztik eta, bueno, bai txintzon da listo. Hoxe, venga, hementxe, ratotxoak gora bila hortxe da Zamarte. Pixka gora ingo dugu, eta gero, desbideakoa, pixka eterriza, bale? Bida, hortxe dugu justu, eskalatzen mebiltzen dien harri oso ezagun bat. Hortxe gontxeia, agar goraxeago, laino gutxi gogin hobeto ekuste izaten. Bida, hementxe gatoz, aldapa gora, behatzen beria inola iran esaten, hortxe berien gotzen txorra. Hemen dik pista jarraitzen da, hemen txera bidezka, justu 50 metro dauzke sarrera, baina bueno, despistatu inaiz da jendek hemen di dau behin da, hor markak eta hor dare, hemen di hartuko dugu, hemen dik egingo dugu gora guk eta iruditzen zat lokatz pixkaten godala garaian da Aralarko Samielea 4,7 kilometro eta Lizarruztia 23,5. Hoi beste egun ematen ningo. Lizarruzkitik gonea,
ikusiko da. Orduan, guk, momentuz, utziko dugu pista hau, eta xendo hontan sartu, eta gora zaituko, bale? Noiz sartu dugu, aitzok, eskalatzeko aitzon ok pasa orduko, hemen txedatorria, xenda txiki hau, eta hemen gora, bale? Venga. Bueno, eta atetxo hau, pasauko dugu. Vale. Aquí bezala. Vale, ya. Ez dut ondo enkajatzen. Eta, bueno, bidei gobena hartzen saiatuko gara. Nengo itxikea. Bueno, desente lokaza dau. Egi asko inda dau azken aldin. Luizi asko inditu. Bastarretan. Orduan ba, aldik eta leku igarrinetik juten zaio. Hau hobea naiz, ba, udaberrin, udaldea, bero asko itxezton baten. Vale. Bueno, tipi-tapa, ja sendatxo hau daukeu, hemendik gora jabarte, vale? Ega. Bueno, beti bezala, ikusi, txuri eta horien markauta daula, vale? Hortik itzen daike baino ez. Heni besta badau, bueno, leku berdina emango de segurezki baino. Hemen ixe. Vale, aldapa dau, hemen 8 kilometroko desnibela imar dugu, orduan, eta ni, ba, bueno, doble jasaten dian ez, ba. Baxo hartu, bakoitze behar ritmoa bilatu, eta lasai, bakoitze ritmoan, tipi-tapa. Bilatu barbadar nasartzea, tragoixka batein, saiatu. Baina saiatu, bakoitzek bere ritmo hartzen. Ea mandiken ritmotxo bat, bale? Tipi-tapa, lasai. Mentxeskunia. Justen ez era, mogolaxe. Aizti hontan, tapa gora. Hor madalen nait, hor txeskuin. Gora gotik argatukoet. Venga, xoe. Bueno, ikusi izazue, ze bide mota da mala, mentxe, azkaitzen indako bidetxoa da. Tarnaz hartzeten bezala, bitartzen, hor txena da bidea. Lokata hasieran da bagarrik, lehenengo, 100 metroa, gero ja bidezazue. Ez da bate lokatzik. Orduan, ba, bueno, hasire gue pasauta gero, arazo egiztau. Eta, bueno, bidea ez da galtzeko, bale? Hor beran, hasieran, ba, bueno, bakizu, jendek, bueno, ese batein partez, lastarbide gero da hartzetu, hartzezen bide guztik onea dakarra. Orduan, ba, bueno, ez da galdidek. Horiz markauta dau, orduan arazoik ez, bale? Bide ez zuen nola idan esnatzen, sakanako, bueno, ja, arakilgo bailara hau. Esante, xente etortzen egiala ba, irurtzun aldea, zetik abitu garen, bediainen paren eren da, han eskuin utzi dugu. Ja, goat, satruztegi goaitzen pare aldea, goat. Orduan, ba, lehenait hor txengo litzeke, laino gindezta ikusten, ogorreo. Eta hemen txeba, bueno, tipi-tapa, xoabe, ikusten dezu ez daukela, bueno, aldapa hundi da, 8 metroko desnibela da oindarra, baina, bueno, oidan ordea gartzen duen ritmon proporzionala, vale? Orduan, ba, bueno, eamatekoa dan erritmo bat hartu, eta, ba, ordu beten ikimetuz 2 kilometro tardi, bueno, ba, bakizue, ba, bueno, ba, 2 ordu tardauko zuela, edo 2 ordu tardi, bueno, orduan lasai bakoitze hartu bere ritmoa, eta aileko zete, bale? Hementxe, tipi-tapa, aurrea. Ben aldeaten da badare azkaitzek eta latzak, ben eskalatzen, ez dakit. Edo hemen iken den, edo hor beran itzidun azkaitzen iken den. Ez da, zio. Nik uste beheko hortan ingo dira. Eta hor, bueno, ez dakit zein
Mestatu bizango dira. Kustazu, aizti hontan, zeleku dotoren, guaztan, Hau dan izango da, ikusgarri. Zuzai. Bado zerbait. Bitxo mata. Animali usai, Antzeman dut. Vale, hau, udan behiz etorri berretan, Zati negun oztoit eta pixia tristexeago dielekuk. Eta hau, hau izen barrauke, zoragarri elekue, beira. Lainoa dau lastimea baino. Mentxe bidezkoak, zait hortik omendiko. Hortik izango da pentsatunak. Ez lekuk, berien paren. Bueno, guk tipitapa zaituko, bale? Venga. Mendi da, Mendik ez, guk egingo deu, horiz markauta dauna, bale? Venga. Bueno. Mentxe gatoz, bale? Aitzegia mengatu bukau ia esateko, bale? Mengatoz, behira. Kostazu, Ze biztak, Ze biztak. Ze polite. Ze polite da gana. Pena. Belaino daula. Gaztelu, txurregi. Euski okuparen igual ez duzu ondo antzemago baino. Joder. Ateak ez doiz tartetik eta... Ze dotorea. Ze dotorea dan aldana. Berien garri, mirengo tontorra natzen elizango litzeke, jurruaineko tontorra hemen arakilgo bailara Gaztelu, txurregi, satruzte ibaitze hau ez dakit nola dan eta honen atzen Mahalen no, deitzen dibertako Mahalenaitz Boixe, hemen gardiunea eta gutxi gura, hemen emateo bat besta arbolatxo batzu badarela, baino. Oso polite gatzea boixe, Zuestartzen da zaitenen, pixet itxigo dau, Kustezu eseka etorri geha, ez dau bizta hundik, baina behin jatatzen gehan garbiuneta, zoragarri. Tepitapa, hortxe, horiri, erraituz, zeituko du, bale? Venga, pixka dutziko izat. Animali notxak. Bueno, hemen txegatoz berle, bidiontan. Beti horin nator ni, bale? Ni besta trak bat jarraitzen nenitzen pentsoz hemen diztorrela, baina, bueno. Jende asko egiten do laburtu, Pixet, bideo ofiziala edo markauta duen bidea inpartez mostearren da, bueno, moztu itxen hemendik. Horiek jarraitzen batzue, printzipioz, ailau hartzate San Miguel, bale? Ben, bide gurtza dau, gu hortik jarraitu bat, bale? San Migueleko bidea, bale? Amorleku zubenta, behor kamuno. Ez da gizarra, Trikuarriaten argazkia da, Horri igual, trikuarri baten goa, haber jartzen diten Wikilogek zerbait txibatzen dian. Baina ez, Dolmen Hartzabal jartzen da horra aurrexo. Orduan, zekipa, hori izango, bale? Ugalare, meni jarretuko, bale? San Miguelgo bidea, bale? Eka, hemen dik aurra.
Bueno, eta ez ditu 10 metroen hemen bidegurutzetio. Hau, San Miguelgo goiaingerun irudie ez da? Nago zerbait hau, Miel gurea zaindu Euskal Herria. Ai, bala, ostra, mira. Miel gurea. Zaindu jarreneko zama, zaizu Euskal Herria. Hala, ze kuriosa. Venga, hortik jarretiko da. Hemengoaz goraka. Venga. Ze biztak, Sakanako itxasoa. Men, momentu baten zuaitzeik ez daunen, marka hori ez darean garbi. Eta nik inetor pixkat ezkerre hartu. Eta bidea markatzen hemen didala. Men bikote bat pasau da, orduan, men pixkat etorren ez zuzen. Baina, bueno, lehentxa ez da gero xau eskubiak gora daukezu, egin behar, orduan, bueno. Ez da gualbidek, gora joazla. Baina bitazen, arrasa hartzen da bitazen, Ze politxe. Ze politxe gatzen agana. Hala, zeitin bada. Haitxu zuen okile? Egurra joten? Kakakakakan. Hala, hemen izen Mateo. Hemen ja pagoa dau, haitzu ez dau. Pagoa. Hemen pagoa. Gogorau, Mira, hemen, hori. Beran, bailaran, egualdio goxoan lekutan, haitzei guztan eta jota. Gogoran ja, klima gorra gotano sobrarez hain ondo egokitzen. Eta hor, pagoa nauzi. Alturatan pagoa. Eta beran, bailara ingurun, haitze. Vale, venga, gu hementxe jarretzen da. Tipi, tapa, tapa. Bideo horitik, printzipioz, hortxe momentu batzen desbidea naizela, baina, bueno, gauz zuzen duat. Trakai jarretzen bai duzu, ara zigizte zeuko. Hala, venga. Beira. Ara, zaizkorri. Beriain, Jurbain. San Adrian, Lizarrago San Adrian. Aitzarre bandatzeo handia, Turbasa. Hala, 1000 izan izot, baina tira. Dazkitzaren gauzen datu gutxik, akuste guzten. Venga, zeitzuko du bilen. Bueno, hementxe bilen gato zela. Jartzen dit hemen 8 pasaje trikuarria. Jartzen dit? Hortxe, hemen jendatxik etemate badalda. Ez tarda hemen. Hoi ikusten den ez da. A ver. 8 pasaje, trikuarria. Ez da gitanun. Nena horra esago markatzen dit. Basta merda. En eskerrenea. Bide hor da. Hortxe da. Bai. Venga. Hau, joa. Zain duta
Dolmen 8 pasaje. 2000 urte Kristo horretik. Hor lurperatzeko leku zien. Zenbait irakurri dut, ez dakit erdizka irakurri duten informazioa ze edo. Berez kobazulotan ez zala bizi. Neolitiko eta garaiko gizaki. Neolitiko ondaitzen zuela, hilago sartuko ban. Lurrei bueltatzeko bezala. Eta trikuarrik ziela, kobazulo egetzen lekutan, kobazulo imitatzen zuen zerbait, lurrei bueltare emango balia bezala, gorputza. Baina, bueno, hainbeste jende gidazen, hainbeste kontu. Bueno, amintxe, 8 pasaje, vale? Venga, behize bidea bueltako ga. Traka hartu eta hor bidezka emate behizea juten dala horretan. Vale, venga. Hor gorain barra. Duda hau bezuenen, gorain. Asmako zueta. Bueno, hemen behetik gora gatozela. Ikusten ez oia, ze biztaratzen dan hemen. Bueno, berezko bidea luzeoa da, bale? Bagarrik, pixkat luze egiten nahi zaiala, eta nio nire lasterbide gartzen niz, bale? Esan dana, ese egiten juten dala, eta nahi bazue, etzanago egitea, ba, bueno, bidezka luzeo gein, edo bestela, hemen, lasterbide edo atajo txikiko egin da, ere. Ikustezue garbian, zematen die zapaldutako lekuk. Garbi ikusten da nundi daun bidea inda. Orduan, ba, bueno, zuek erabaki, bale? Ba, bueno, nekatu gobalima zaite eta bide luzea jarretu. Etzanagoa data. Eta, bueno, pixat azkartxeago nahi bazu eta moztuk. Egin nahi bazu, da, bueno, laster bideo gartu. Ikusten dezue, oi, hartzen bateko mundatu. Etortxe ja, bide gurutze bat da. Zagit errepidea atatzen gehan, no? Vale, venga, guantxeak utxiko izate. Beida, gu hemen dixe gatoz, vale? Eta hemen di jarretu bar deu, gora. Baina hemen ikusi izazue, Gero nire ideia da, hemen txida justu, zagit ikusten kamara. Gerre hogei pasatzen indi, vale? Aralarko bira osaten dana. Eta hemen dihundek ezu Lizarrustiaino. Egun ematen nio Lizarrusti gonea tortea. Gaurri nahi detena da, urrea jundakon gero, aberrantena eta iotzen nahi zen, behize honeaino bueltau, eta gero hemen dik uartea jetxine dut. Zatimen dauz, gerre hogeiek desbiderak eta badauke herri bakoitzea, eta uartea dijona da, de lau edo jartzen dona. Vale? Desbiderak eta laugarren. Vale? Gero hortik jetxiko nahi, vale? Baina guain hemen digingo dut gora, vale? Salmiela. Ega ba. Bueno, mentxe gatoz, miliontatik, horia, ikusi errepiden ondongo atala, bala? Mentxe, asko bestatzen. Baina, bueno, hondi besta tramotxo barriatzen, bale? Venga, zikitapa. Hala. Bueno, tamen dixe gatoz, ben berriz, errepide hartzen da, bale? Aldapa hau, errepide hartzen da, bila zazue hortxe goiagoran, naiz eta guen dio, bueno, errepetxoa geratzen zaio, bale, hemen behize, sartu ingo gara, bale? Hemen behize, horrentza sartuko gara, eta hemen baitare, seinale bat dau, zer hartzen du, ja. Hau, kao gerre hogei, arralazko bida, bendixe dala, eta igotzen nahi gana, arrastorik. Amiga, mazten edo errepetxoa, horre jo bardeu, beno lexingo.
Eta hemen dixe, aliatu geha, San Miguelgo santutegia. Gusten duzu? Museo bat zerbait uste zabaldu diotela edo. Baina, bueno. Antenak, San Miguelgo antenak, Artxueta. Ez nahi fumarrorea, bueno, ez dago ezar, antena dare bakarrik. Eta luza ingoz bat, eta saiz edo bezala, jerre hogei lauki ditu jetxine dut, kondi pixea luza bat zena, orduan bano. Vale, hau da. Jartzen da men. Lizar kimatuak. Hemen parkin, Bestaletik zer ikusten da. Bera, Pirineo ikusten dian. Eharki ikusten dian, kamara ez do entzemango. Mobileko kamara zume dauke, handi grabatuko igual, baina. Jo, beira. Ze polite da hemen ingurunea, Ze bista da hemen, Ikusteza? Ikusgarri. Atzen hemen ditxuriaik ez da izarrien, nola da Riojan horre eskiatzeko ezkaraita. Izango diak igual, baldezkarai ez da batenan. Izango igual. Hemen kolonio zeiek natuala dara. Pentsatzen eta bikusten nahi da jende guztik ezagutzen dola leku, ez? Ez dago, eta esplikazio berezik eman barrik, Ara las cosas, mía. Hortixea jotzen zeate, goxe, antena. Baina, bueno, hoi da tonterri daltu noixa, Artxueta. Baina, bueno, ez dauke, bai, bizta, bai, alar guzti ikusten da hortik gautza. Ez que luza inmartza, eta bandio beste orduer ditxoatu. Hunda etorritxean luza inmartza, eta... Ez da bete. Ez da torden bai galdu nahi. Gusten dituzua Pirineok? Arri hortain inguratu behar nahiz. Aizea dauta, hiletxoak mantentzen duen asko molestago. Mendi biztak politika hori. Iruñako bailara guzti ikusiko da mendi horra, segurazki. Gaztelu eta txurrei, Satrustegiko gainegorik, beriain, Jurbain, eskina Jurbain gaitzen da. Eta Pirineok txuri-txuri dade, Me cago en sos. Hor jendea dago, autoia txegatu nahiz. Arretxo ontan, puintia ontan txegatu nahiz. Ezki hartzen nahi da hor mutil bat. Guzi izatu, Venga. Antxe errizka, madoz. Ueda madoz. Han lekun berri inguru errizka gengo die. Hau da Samiela etortzeko pistea. Beha Madalenek ze beheran gehatzen dan. Oso beheran utzi dugu. Pistea hor dator, mendigio buelte egiten do. Pirineo gan. Eta Artxueta. Horre gore dioko balineke ikusiko inusteke alarko txontxorrak. Irumugarrieta, intzako dorrea, hori dana, guarda etxe hortik gautzago, igaratzat hori dana gorko belardik, unako putzu eta hori dana gorrengo die. Baina, bueno, denbo agun martzat eta hemen dixe, hortik buelta jetxine dut, vale, luzo hori martzat eta. Orduan boixe, vale. Pirineo grabatu baizak. Mobileko kamara grabatu, zaure. Zaitxuzo Pirineok, Nola ikusten dien, txuri-txuri ganatzen?
Badaki naiz kapaz identifikatzeko zein, ni ez naiz Pirinioetan asko ibili, baina. Eta hori, erga. Eta bere atzen eskuin dauna, hori izangoa, Arriaundi. Eta natzen Elomendi, eta hemen bestalden, esaten nizuena, horre badare txurik, mendi txurik. Antzemate itxundanek. Atzen ikuste dituzue txurik. Baldezkara itola izan, pentsatzen ere, zer hor bestela ze mendi dare ba. Norbaitxe balin badakizue, esango zue. Bideo hondik sakana nola lainofen. Naratz, daizkorri. Hondik jende gutxi da, hemen. Ega. Moko batein, hortxe, eta abitingo bera. Eta hemen, santut egin ondan, onago atarpe txikiak bezala dau, kanpokalden badauke babesleku bat, eta barrun, hor barrun tabarra badau, baina hemen nik ustez zabalik daula baitare. Gusten duzu? Eta hor tabarra badau, ostatu. Gusten duzu? Estatutxo bat, ordutegien egoan, 10-etatik 6-eta. Eta udaberrita udazuenen 10-etatik 7-eta. Eta udan 10-etatik 8-eta. Vale? Eta bueno. 10 gradu, marron. Baina eta berna itxita daunen, hemen badao lekutxoat. Gusten duzu? Babeslepa, orduan hemen txe moka bat den, moka hotxatein eta jungo egona, bale? Buelta mira, venga. Antipio, bagoat. Hendi kanpoa biza, bale? Hala ba. Ez dakit, teleskopia luzatzen da makil baten kamera, eta barrua biltzen eta mabitzen itzal ditzen da mugikorra, zer, kamera, egite pasatzen zaila. Azkenetan note da, Hala, venga, baina, kanpoa, zen duzu, berrekita da, nahiko txukun da, venga. Bueno, eta guantxe, hausia utziko debatzea, eta beize bera bueltatuko gara, bale? Hemengo leku politio guztita, mira, gaztatxotako. Bueno, eta hau hemen atzen utzita, vale, berriz, hemen bera ingo du, vale? Bera ingo du. Eta bajetxiko geha, eta hor esan da bezala, vale? Eta horrena izan bidetik egin partez, egingo etena izango da, en GR20.lautik edo, buelta bueno. Laugarren derivazioa edo, guartea gestenan lekutik jetxiko, bale? Eta guraldi, zoragarri da onda, jode, hini horretzo dira, hor gazta salmenta hostan, izketa bat o gazta herri bat hartuet, eta, jode, zen, pues es que no ha venido nadie con el tiempo que hace y nada de nada. Bueno, pues va. Hala, badagoak bera. Lehen hau bidegurutze erakutsi dizueten puntun, desbiderako ga GR20.
Bueno, mentxe, Deseinez gatoz, bidea indeuna, atzeneko metrook, hemen dixerize jarraituko dugu, eta beheko, beheko bide gurutza daunen, behize grabatuko izat, R20.4 zona hartan, desbide daukazena, vale? Nio, puntu hartarte, igogean lekutik, etxiko da. Vale? Entxe bide ondon, pixat, traketxagoa dau bidea, baina gara, tira. Ez dauke, ikustezu, ez dauke inungo, zeltasunik, vale? Hate Bueno, eta esan da bezala, lehen hortik etorri gara eta hemendik gora egin dugu, eta baina hemendik bueltatu partez, egingo duguna izango da, R20.4 hau jetxiko da. R20 aralarri bira, lehenengo etapa da Lizarrustitik honea. Hori egunen baten egingo dut. Pero R20 honek eukitzen ditu herri desberdin eta jetxierak. Eta bata derivazio goditzen da. R20.4 hau da uartea, bale? Ni gaur hortik jugune, bale? Moize, tipitapa, bideo xe zaituko da. Zartzen da ordu betela 50. Bueno, tipitapa, beraka nola dan, ba zaituko dugu. Ok. Desberdin, ala leku batetik ioko gea, jaro, jartzen da, horie gurutz X batekin, ez dala hemendik noski, ez dut ja jarraitu nahi, San Miguelgo bide normal. Vale, azun. Zo guartetik San Miguela etortzen den bidea, oin inberdet, pixat, desbideratuko nahi, eta R20.4 jetxiko nezera, vale? Behar de biztak. Oin desente egin behar dugu aruntza, eta gero, behera jetxiko, vale? Ego. Bueno, eta betiko itxura izaituz, ba, berak ageia oitengo diat. Errexea oitentaiak. Ba, goraka, ba, bueno, pixate arnazestuka. Arnazestika jute horrek, ez dik erakargarri egiten bideoak. Zenez, hau ze, trakesnek. Mentzea. Guri bere pena kontatzen. Kusitzazu bala, ez da politietan. Sakan alde ontatio. Bale? Oso politiedek. Oso politieden, emakumea. Gutxi haitzen zetun dat, Ala, egun baten poza eman zian. Poza emaian nora. Eskola jugnitunan umen bila, alaban bila. Eta esaian, non gaur ikin ez nauk. Eta poza eman dian. Poza emaian. Bai, ikanoa galtzen airek. Orduan, ahalein egin barrazuzki hau, hoi mantentzeko gure eskutan zeok. Gugit ezpai hau inorreztek etorriko hau itxe. Vale? Orduan ba, ahalein txotxikio egin zaun. Ahalein duz daitezte, zeri Euskaldunon herriko izkereadek. Zuka ez genduan eiken, lehen hau. Zuka eiken genduan, ez egunerokotasun da meintzet. Amai, aikei, aikiona monai, baina geon arten ez genduan, zuka eiken, ika eiken genduan. Orduan ba, mantendu zaun, gu eskuzeok. Gure eskuzeok eta gure eskuzeon, bale? Vale, hemen jerre txuri eta gorrik zeo markauta. Ustezue? Nahiz hemen kotxe arrastok hemen dizigozteken, guk hemen izaitu behar dio. Vale? Oen pixa bereki ego bizetxo entxorroztaino gora ingo dio, eta gero ja dana bera. Vale? Orduan, eta hoxe, horko bideare ba bueno iruditzen zaiak etxe ondon zeuzkion bideek ez dizkiaula apreziatzen ez edo aintzako tatartzen zer ba, hortzeok bizi uzie ikusi zetuat, orduan ba
Ez zo, balore egin ematen, no? Ez zo, gegezar, haintzako txatartzen, hori egitze, haintzako txatartzia bartzen. Eta, bueno, ikusiz, oso bide politia, Guartetik gora, hasierako hartan batzuk, ezea pixat, lokaz pixat, baina, bueno, gero apenas den, hola, puntualki batzuk, zarro eta nio. Zela ez zeu, Eta hori jarre hogei juntan nihokenen, oso bide politia, ikustu hemen pagarik nihok. Gogora, pagarik, gogora neotetuk, hemen. Eos, lokata, ez zeok. Hor bai baina. Leku politiek zuzkiau, etxen ondon zuzkiau, leku politiek. Eta, hoxe, ez hautze alde. Hemen dio Liza Rusia, eta ikezu. Haitze alden. Tortzen bai zonea, launen gineo. Hemen dihundeiken Liza Rusia nio. Hala? Orduan, ingoinat ez da egun baten, Liza Rusitik Samiela ingoinat. Jarre hoiko lehenengo etapa den, okarra Espainian. Vale? Ok. Vale. Venga, aurra zaituko dira. Zoriñau. Hemen goiti bidea zatoztatela. Neko askotan, urek igual, benetako bidea igatu indolako eta bide txarra bihurtu dalako, askotan euten dituk eola variante txiki bezala, ez da aldamenetio. Eta igual demora asko juten zare ez guztia. Jerrego arrasto txurigorri ez diziat ikusten. Baina, bueno, biztan ematen batzu ebintzet, benetako bidean nundan da aldamenetik jundare, beti txuri eta gorri ez fijatzen bilatzen jun, bale? Rato hundi iken batzu egia ez tezuela ikusten, kontuz, seinaleia arraskotik atazera pela. Vale? Baina esatizuete askotan, hemen igual, jende asko pasautagon, urek bidea garbitu itenek, eta ure igatzen hasten dek, zulo haiten dek, ze pasatzen dek? Jende igual aldameneti aztekela bidea iten, eta horretzo garrastoik jerrenik, netzo egin batzu beti, jerren arrastuna referentzia biztan eman meintzet. Vale? Naiz da hemen dik ez jun, baina horti jun, jakinda, hau dala zeitu beharreko bidea, eta bideo ontako referentzik mantenitu. Vale? Jerren arrastok mantenitu bintzen. Vale, hor, bat zeudek, kanik jungo banit, horti beste bide batetik garbigoa daulako, fijatzen jun barko nintzen, arrastorik zeitzen izatela. Vale, zegatu lez, ondo esplikatu nogen, baina. Vale, zati hor, gurutzatu itetuan ezker eskubi bat baino gehiago zerean, Vale, orduan ba. Vale, sin más, esplikazio txikia bezala, zati, askotan tokatuko zazu igual trak bat zeitzen nahi zate, eta zeitzen nahi zaten persona horrek, zehazki, ezki jarraitu jerrek markatzen domilea, baizik eta aldamenetik pasaudek, eintonen putzu batzuelako, elurre edo, lo que sea. Vale, orduan ba. Baina beti, erreferentzik ondo eman, vale? Beti arraskok biztan eman, txuri horrei, vale? Ega, bazen hau, esplikazio eta Bueno, eta hementxe bera gatozela, Luperta bidegurutzea, vale? Jerre hogei, Liza Rusia 13 kilometro hemen dio. Vale? Mehatzeko bidea, Camino de la Mina, etziga pasardanos, mehategin bat ozeko. Vale? Eta uartea, 4 kilometro tardi, hemen dibera, horti jetxiko estek. Vale? Mehatzeko bidea etziga, zara? Bueno, honen baten, alegatu nago. Luperta, nik izen honek. Argazkiatako zuet. Luperta. Vale. Bueno, boixe, Jerrogei utzi, jerrogei puntu lauen berengo jau. Horti izango gez, almiela hau. Vale? Orduan, utzi pitapa, berengo jau. Hala ba. Beizte, jerren,
Goiti bera bazek. Ega, ekitepa. Bueno, hortixe gatoz, bale? Horre lurren arrasto markauta ikusten dira. Hemen behera jatxi behar du. Jarratxi behar du hemen beheran, hemen markauta du. Hemen luparta jartzen da, bale? Horra aurreago trikuarritxo bat, da, bale? Bueno, 5 metro eoladare eta, bueno, xatean dut inmaztot eta egintazue, markauta da baina, Así que, tipitapa, sendatxo hain dagoa, vale? Hemen gora zatoztetela, meategiko bidea edo markauta dago. Vale? Eta jakintzazue, txurigorrik zeitzen egiala. Baina hau ez da GR hogei, vale? Hau da GR hogei puntu laue, vale? GR-etan jakintzazue okorrezpan hau, desbiderak eta darenen, bidegurutzek markauta hon barduela postegin. Federazioko batzuk etorri zen itzalditxoak ematea, eta haiek esan zioten, GR handiok federazio markatzetxo. Eta, bueno, lege ez dakit nola nintzat, obligautu amendare GR-ek desbideratzen nien pututan markautu eta fletxa egin nola. Osea, seinale batzuk. Orduan, gutxurigorri gesten nahi baina jakin dela GR hogei puntu lau. Laugarren derivazioa berderazko itzera. GR puntu lau de lau bezala, derivación 4. Vale? Vale, orduan moixe. Mendi beraz ditzen, vale? Mendi guarteatako. Venga. Bueno, ikusten dezue ja asko gesten egela, hemen ja errekeetan zematea, soro hogeta. Fijautza etxezte hor errekan hain gertu egon da soro guztik dana urez beteta garela. Beti uolde egiten dio, behia dana soro guztik dana ure gartuta. Vale. Aiba, hau? Mira, hau. Zema denbor dazkoan ego, zer? Ala enbor bakarra utxik. Kuriosoa, Aitze. Argazkitxota dago dian. Hemen izan etxiberga eta guain, tramo dago eseka inbarreula hola. Taka. Ega. Bueno, zuek orientau zaitezten pixkat jakitxatin nundi gailtzen ozeiten aigean. Hoxe da guartearakil, bale? Antxe pare-paren ikusten dana da, goizen pasauden zubi zahar bat dola oso pikon zeona edo. Egin deuna izena, han bideen pixat hartu da dutza, han pare-paren zamartzeko, ez da gitarmitia, Eliza edo zerdan, ue pasau baino lehen txau hartu du gora, bale? Eta egin deuna izena, han atzenego aitzanen eskuinaldetik iogea, bale? Eskuinaldetik pasau gea piztan ego zaitun, barrua sartu da. Hemen danen, hona atze aldetik inde gueltea, bale? Han gora nengo litzeke, santutegi esan dugu, bale? Jo pixat ez bidera ugea, Lizarrusti aldea dihon GR hogeien, eta GR hogei utzi deu, eta GR hogei puntu laue hartu deu, bale? Uartea dihona, ikustezu, mene. Bale, eta goin hemen, tramotxa badau, dana ese geinez, jetxiko geana. Tateako gea, bueno, ez dakit orko pista horta, edo, mendio, ese geinez undugu, bale? Eta behize, uartea, bale? Berdin, ego izen ikusi duen belaino lakatxue, edo, oain ikusten deun egualdie, ikusgarria. Baina, bueno, oso ondo. Posten ez nik, goizen, bueno, tristura pixat, eman dit egi esan, zutilean ez egualditzen, hauen da, letxe. Espaldiko partez etorri eta ez ote du apreziau barreola bista politik. Baina, altxau du egualdi, altxau indik, altxau indik egualdi. Bai, belaino abintze junde. Zakana betxasoa esan entzuanik. Biote pixka gora eta dana, hola, itxasoa baliz ezela ikusten. Eta leku askotan gertatzen dago baitare, Lehen hau gertatzen zitean Goierrin alde nitenean lan da txarreti horkotxen. Ezpeateko gaina hartu, eta goiti bera azte izenen, ja izal aldea jatzen, dana belainoa. Goierriko behasain, hola berrik, izal, inguru idana laino gartuta. Eta kurioso izetean. Eta bueno, egin
Nene, eku politxe. Eku politxe zingurota ere, joder. Ez zeto ezautzen. Lastime horiek. Eta horrexeatik ikizkian igo dana, joder. Ez tia publizia bilatzen, zati zuet. Ni iztiara zerri jazten ekin, bale? Ni nire lan azute, soldata bat eman txekin. Nire denboa libren, bueno, guztu hartu zuen mendi nola bazkarrak ezautzei. Eta nola, etzeagen bate kostatzen kamera bat hartu eta pixateak ustea zuei, ba. Berme zerri putre, zerteko. Bai, me putre. Ikuste zuen? Ikusi zepainei, zehar behidatun urgundek. Claro, hemengo mailo gotan da, ahapik edein eguzki igual, o ez dela patrullatzen ibiliko txuk. Besteipe, Venga, hemen txekatxiko jau, tipitapa. Hala. Dan ez izuek grabauko, bazuek zautzeko, Aztarro. Hau de guzaio. Bagizu zea, tio. Mentzio garrazoia. Biaka. Hau de guzaio. Karruzai. Ez pasatzu efoka oinaiz. Ez zirtek. Iuli hule txugi. Beltza aurotik zuri gatzetik. Hala, paken txugu. Hemen behera gatozela, langatxo hau igaro bardo baino hemen. Hotxa entzuten dut, erraka hotxa. Zegiran, tematen den kamaran. Amurgineko urjauzie hon bardo hor beran da. Men, siendatxo ato badau. Nahi bazu egun ematen, zorri? Marka oto dau, Traka sartzen mazete, nik izan markau, baina bueno, ondona saltzen da, bale? Venga, hau igareko dau. Bueno, hemen ia... Ja, bizie, guztien ez teniztek, Baina, baserrik eta zerek hemen ja. Oso beheran ere gila. Ja, larre ingurutan eltzek. Hau ise bepa bidea, R20.4. Aldapatxoa zeok, gaur desnibela jartzen zian, abitxu nogonen 780 metro hola. Bueno, a ber, benetan zen badan, zati. Batzutan traka abitzeko nitzen dekena eta gero bukaeran hiri atatzen zakena diferentea dekoño. Desberdin dekoño. Agar, zeatatzen da. Vale, venga, mendixe zeitxuko dio. Leku zoragarrik. Eta hemen ia behize, biden sartzen eztek. Katu bat izutu jo. Hau baserri oztako bideadek, hortik. Txuri gorri, vale? Venga. Bueno, hemen ja baserri tapen sartzen eztek, vale? Hortik etoze. Hemen ja behize, uarteko industria gunetxoa, herria hortxetzen. Hemen ja pistatik ezkarre hartu, bidetxoa, hortokatzen da bidea. Vale, ja bertan gara. Nahi faltako zaia, gordulo orden bat, 20 minutu. Bertzaiatzeko gordulo orden bat. Eta wikiloke jartzen ziak, 3 ordu eta 49 minutu. 3 ordu eta 49 minutu zamazkiatela. Vale, kontutan izan, denbora asko egon nokela bideo grabatzen eta geldi txiuta grabatzen, vale?
mendieitea etorri nahi donak, asko azkarrago ingorik, bale? Mira, montxe ikusten dio. Han eskubiti aitzain eskubiti gaztu juneok, gainoita ateaneok, eta etorri nok, hortio seginen, bale? Hor nun baitetik ez egiate justu zein, baina hortio segiten, ta, honea, eta baina mendi ezkarre hartuko diau, eta horko bideetatik, plasta, herri etorriko git, bale? Zeleku politia gara. Zabala, alarpen, Hoi, uarte, herri, ez zuber, herri politienetako tan arten, baina horretik ingura honeuk apixat, itxusian txekoa bezala, baina gero honeuk ingurate izanen da, zen leku zeregen hemen, Jesus Maria, oso leku, oain, berdetuta zeo, gebi indi, oain lau euski izpigindizkik eta berde, politierek, hemen ezkerraztu gehiago, vale? Beba. Bueno, eta bideen hemen gatozela, lapatxoa tio de hor, txabola txigaten ondon, bide utzi eta hemen beheraz jongo gara, vale? Hemen ja, herrialdea. Debekatuta, baimenik gabeko ibilgailuak pasatzea. Vale. Hoi, kotxe egin ezin dez hemen ibili, etxe zeina batzea, o privatu izango ego, udala batzik, zerbetzen. Venga, ia bertan gerreketa. Bueno. Eta gaurre ja gutxi falta zaiupa, Ja. Hauki ja, allá huetxe, hostia, postumometro, kilometro ateskia ziatuko zai, vale? Bueno, betiko eskauko nizu ere nizue, vale? Bakizue behitze azimarratu nahi diat, nik ez dela hoiten diruz, ez zeugat diruz, sekula ez diateuko baina diruz. Vale? Sekula ez diat jarriko diruz. Bueno, zui bastar politik akutsi nahi izkizuet. Zeuzkeun altxorro danak. Ibili gaitzek. Errepidez askotan pasatzen gaitzek hemen dio, baina sekula ez ditzek gehatzen lekuok ikusten, pasatzea. Zezizte pasatzen lekuok ikustea. Orduan ba, ne interesa hoxedek, bale? Zuei altxor txikiok eakustea, zati. Gero igual, ez zigen noa juten ezteken, jauzia dala, edo barrankoak ikustea, edo ume egin planak egitea txiket noain juten eztek. Etxe ondon, ba, bueno, ostia, altxor txikik zuzio, bale? Eta bigarrena eta beti izatizutena, euskera, bale? Ni saiatzen eok arte ikaiten zuei, normala ene laun egin ala iken diat. Nen igual etxarri nezu ere emizte aukera, baina etxarri nizte gino egiten. Nera deko oso jende gutxik. Azagundar batzu gozuzkiat ondon da haikin iki eta nio. Zela ez zukeat, orduan. Pene maentzeak, zati dana euskaldun etuk. Ingurunen bizitugan agetxarrein da, bueno, sakanan orokorren herri euskaldun etuk, baina ibili gutxik egin. Oitura kontu edek, orduan. Ba, bueno, ne bideo baitare horrea pixkat oitura arte aldea zizutek, beti izaten deana, geogit izpadi hau kanpotitzei inor torrego launtza euskera bultatzea, eta iruditzen zaiak gauzaok beti testen zai onpartez geogin barrako gauza txuela. Gobernu eskau bartzau geok euskera zeite hemen, no? Gubit izpai hau haizeu, bale? Horren horretik edek ne euskerazko bideo, bale? Hortxek ikasi lekuok lehena goitzen ezan ikusten baina zan izuetena horre ditu eskalatzen, mordoa jendea, pista pila ditu horro lanene gaitzen, horrek nun bai bintzen asko, nen laneko eta bat neuzkean horre etortzik joanak Mikel da orduan boixe eskatizu, bale? Arpidetu eta me gustai ematea
Hola beti esaten dena, YouTube algoritmoa zeuzek, matematikoa. Gauza jende gehiago arpidetuta, gauza gehiago jendek me gusta horri eman, gehiago eskaintzen dizki jendeen artean, igual. YouTubeen bilatzen ditugula, plak, atago zede bat euskerazko bat, vale? Eta alde zuen neurrin, ez daunen arten partekau, euskerakiko sentsibilitate hori dauken jendei partekau, komunitatea egin, ez negatiba, belarri egiten juteko, jendek, zegat, gurea degen zerbaitek, ez? Eta bide batez bauix, aberastasuno gezautu. Vale, euskerazko kanal barek inoiz ez ditu masifikatuko. 10.000 arpide duen ondare. 10.000 o 5.000 inoiz ez no baiako numero hori eta baino. Horren beldurrik ez izan. Euskaldunek YouTubeen hiltzen dienak behi da asko ez ditu behongo. Horren boidek. Euskerako sentsibilitate pixa dauken jendei partekatzen badio zuen, batzuek ez zuen aletxo egiten ez, euskeran alde eta oitxura politagoen alde eta nire aletxo hauxedek, bideo txikio gein. Eta hor txegatuet, bale? Bateri pegatu nahi. Ezaten izan bauxe. Bakoitzek gion aletxoa inbarko genduakela euskeran aldeo, bale? Bai, aldan neurrin, euskaldun guztik, euskera arriskun dan neurrin, iruditzen zaiak ardura berezia zeukeula euskerakiko. Zeozar, imar gendoak. Bakoitzak aldon neurrin, lehen aurre esan dane, baina. Zeozar, euskerazko kultura kontsumitu, edo zine euskeraz, edo antzerki euskeraz, edo batek, lehen aurre esan baina, sukaldatzeko errezetan batzuk gio, edo jo gimar dio, jo gimarreko gauza etuk, vale? Ordun boix. Ea da non artean aletxoa ditzen dio, vale? Eta ez lotxak atigeatu, lotxak nire motxatzeuek, lotxakin leku urrutieko zek. Zaila ez teko, baina lotxakin ibiltzeko edadeik, gela? Edadetxo zeuke hono lotxea, lutasun batekin lotxea neortu barreko zerbaitek, ez? Elburua balimazuko bintzet, ez? Lotxea biten dek eta ez zean, ez zia balio aitzaki horrek ez zuke gogoik eta punto. Lotxea biten dala horrek ez zia balio. Ulertzen jat, ama zerbait urtekin, ama 6 urte. Guendi, zalantza, gorputzetik aze, nerabetasune, baina ja zeuke nerarekin lotxea ibeiratxo bitik. Zeudetik. Batipat euskerak gati gizkeran egiztek, Ziat, esate ino ridikulo egin aitzeko baina. Zerbait egin mal, alegin du aldan neurrin. Zekiat. Nere ale haudek, ni izan inoi bronka botatzen, ino bezikela sentitu, baina. Irutzen zaiak, jende oso akomodauta daula eta ostela ez zailok importa, bitakot. Akomodauta zego ez zailok importa, euskerea galtzen jute. Baina besteik ez zeot, besteik ezin dugu lartu. Hale. Eta hitz eta pitz, hasierako puntua, iritsi ez. Zuzue, goizen, handi etorri eztek, zubi igaro diagu, eta hautza jungeztek. Eta bain, hemen dik etorri eztek. Hemen lengoek segurazki, mira, GR20 zeiten du. GR20 zeiten du. GR20 bedek berez, hemen dio. Lizar ustitia bitzen nek, hauxedek, GR20 mendio jutenek, madozetik, mendio, buelta guzti ematen ziok, eta gero, herri bakoitzea,
Etxu iratzerek, bale? Arbizua zeok bat, lakuntza zeok besta bat, arruazua zeok besta bat, gu etorri ez tegemen jarre hogei de lau ontatio, bale? Santute egitea bitu eztek, hau xe indiau, eta momentoten desbideo egin ezte bera, hemen esek eta indizio, eta hemen etorri. Eta goizen behiz, hemen dia bitu eztek eta hemen dio. Honen ondoti, tapa, gore dio. Hau xezek. Jarre hori. Bueno, eta behize, hemen txeia, abitu eztegen lekua torriko ezte. Bera, goizen ez diago grabau, egin dion bidea, hau xerek, Camino San Miguel. Vale? Eta ez tegemen dio, zubie pasatu, pistan gora indiau, eta momentuaten, tak, sartu gaiztek barrua. Tapa, gora indiau. Vale? Eta gero etorri gaiztek hemen dio. Vale? Ostaze. Vale, gaurkoa, ja bukatu jau. Oain oaldio beixo gadaula, a ber, pixatea ikuste izuten uarte herria. Vale? Ja, gure zihok, Arakili, beie. Txarriparen burundarek, da ben arakil. Txaurezkaina eta hola egotea, Txura txarra ez zeubek, osea, gara baten etxe politi zengo, no? Igualdi honegin, motozalek. Guarte. Leku politi bat zuzke guarte, baina orokorren pixat ez ziapa era konbentzitzen. Tragoxea botarria. Bueno, eta gaurkoz bale, bale? Hone arte gaurko bideoa. Esan hemen altxafuego gara botatzen nahi dela, kinto neune omen da, men uarte arakile. Egon ba, festa daukien du. Hala. Venga, urrun arte, bale? Arpidetu eta me gusta ima, bale? Venga, ondo izan.